Bueno. Minutu bat itxengo dugu. Vale. Pare bat minutuko atzerapenakin, hasteko moduan gala uste dut. Eta, bueno, abenduko eta urteko azkena izangoan ohiko plenora. Astebete lehen hau ohiko fetxetan baino, gabonak tarteko dira eta hasingoa, Kontxi. Gai zerrendako lehenengo puntue da azaroaren 29ko aktaren onarpena. Konforme zaite? Bago batez, onartuta gehatzen da. Gai zerrendako bigarren puntue, alkatearen jakinarazpenak, zer baukazu? Hirugarrena, 2021ko 17. kreditu aldaketaren onarpena. Proposamena da, kreditu transferentzien sistema erabiliz kreditu aldaketa bat onartzea, 35.529 eurokoa, eta onartzea udalbatzari dagokion, naiz eta ez daukagun jarraitu beharrik, aurrekontu onartzen denean jarraitzen dien tramite berberak. Onartzaren aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak, onartuta gehatzen da 8 aldeko botokin eta 7 abstentziokin. Bosto azalpenik edo? Laugarren puntua. 2022ko aurrekontuen onarpena. Hitza hartu nahi duzu, ez? Bueno, nik lehenengo hartuko titza sarrera laburtxo bat itxeko. Ondoren nagorek azalduko ditu bai udal gobernuaren proposamena eta baitxa EAJ-rekin izandako elkarrizketan eta negoziazioan lortutako akordioaren laburpen motz bat. Baina, bueno, nik bai azpimarratu nahiko nuke eta askotan gobernukideok aitzatu moduan sordotzagularri herrixari nolabait elkarlanerako eta adostasunak bilatzeko konpromiso bat. Eta oraingo amesaiak eta horrekin hainbat gida lerro eta beti be ez dakit entzuten dan. Ez da entzuten, ez da?
Oin bai, berrez. Aitzatzen ebana, badetik, aitzat izan duen moduan askotan, okegula adostasunetara eta gauza batzutan bintzat, gidera erro batzuk batera lantzeko konpromiso hori, eta lanildo batzuk izpide eukitza edo helmuga moduan eukitza saiatu gala, hau da gobernuak indako proposamenaren gainean, EAJak indako proposamen horretan horrek txertatzen, eta beti bergarren interesak eta ongizatiai begira konpromiso batzuk jasotzen aurrekontu proposamenean. Esan dakoa hor gero sartuko detaietan, baina akordio marko hori ustot postekoa dela, eta beti eskertzen dela adostasun batzuk bilatzia udala moduko jartuko erakundietan. 27.800.000 inguruko aurrekontu bateratua aurkezten dugu, iazko baino 9% handixagoa. Gaur egungo egoera... Bai. Ez? A ver. Bai, ja. Gaur egungo egoeriai eta Bergararren biharrei erantzungo zen aurrekontuak itxeko lanen jogu. Bergararren ongizatia bermatzeko helburuakin sustapen ekonomikoai eta gizarte zerbitzuei bideratutako diru poltsak handitzu dira. Helburua izan da, egoera zaurgarrian daudenen zerbitzu dinak izan ditzaten eta inor bazterrian gera ez dadin. Horretarako gizarte zerbitzutara 2.500.000 euro bideratu dira. Sustapen ekonomikora bideratutako kopurua, hain ditzu inda 2021-ekiko eta 693.000 euro izango die. Turismo alorrian, aurkeztu berridan turismo plana gauzatzeko, bertara bideratutako aurrekontua 255.000 eurokoa da. Gure herriko ondaria kanpoan bezaguna izan dein, eta beste garai batzutan moduan prestigioa berreskuratzen lagunduko dau. Horretaz aparte, gobernantza eredu berria sustatuz, proiektu berritzaileak abiatu ditu Bergarako udalak. Herritarrekin da eragileekin elkarlanean, herritarren biharrak erantzutera bideratuta egongo dan ehundu. Juan Indagarriz. Ez? Joder, Boikot. Bator, berriz. Eta lortuko une. Gobernantza eredu berria sustatuz, proiektu berritzaileak abiatuko dituela, esan dugu Bergarako udalak, ez da? Ehundu eraldaketa sozialerako bulegora eta ekintzak egiteko 75.000 euro proposatzen dira. Dakizu moduan, inbertsioak oso baldintzatuta egongo die, martxan jarriko dien bi esku hartziekin. Datozen hilabetietan, obra garrantzitsua gauzatuko da herrixan, Zubitxa eta Mazterreka kaliak berriztia. Urtez urterako aurreikusitzakoari jarraituz, 2008koari gehitu zaio, 1.125.000 euro inguru. Agorro zineko lanak itxeko bez, 600.000 euro aurreikusi ditugu. Eta, herritarrek indako eskaerei erantzunez, gauzatuko dira hainbat kontu. Horietako batzuk, hain beharrezkoa ditugu nahiziei bideratutakoak. Esaterako ur jolaserako, ur txorretak itxeko 300.000 euro aurreikusi dira. Jaietako partida berreskuratu dira, eta auzoa bizi berritzeko programan 300.000 euro aurreikusi dira. Horrek pixkat lerroburuak gure aurrekontu. Hartu egun 5 minutuko reflezoa eta konexio guztia rebizau. Ez que bestela hori ezin jarraitzu. Alberto Ibeia neguan. Hau berriz badabil, Eta gelido alkoholikoa. Jarraitxun gotez? Kontxe falta.
Beste eskuko mikrofonoa bakarra da. Aiartzen baldin badau, ziruki izilaren berriketan nagoenak eskura mikrofonoa bezala. Lehen presentzialidadean zaltan... Barra itxen ginoan telematikoki, baina uste dut... Bai. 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 Ez da erreza izango jarraitzia esan dutena, baina, bueno, jarraitzu ingot, Pasauko naiz, pixkat, pasauko naiz, ez dakit pasau gana izen zauzetan, Bai. Bai, baina... Bueno, lortutako akordixuaz, esan nahiko ginuke, 12 puntu adostu ditugula. Aurrekontuetan txertatu ez ditugun hainbat proiektu garrantzitsu, gerakinetik itxi aurrekusten zagan gobernuak eta EAJ-rekin lortutako akordioan, Gugen Euskanak eta beraiek proposatutakoa jasotzen die. Adibide batzuk bestiak beste, Martoko aldeko urbanizazioaren proiektuaren idazketa eta garapena, Simon Arrieta Plaza bizilagun komunitateekin batera kofinantzatuta berrurbanizatzeko proposamena lantzeko konpromisua, gizarte zerbitzuak hobetzeko hainbat konpromiso, kartera mapa mankomunitate mailan, etxez-etxeko gaueko zerbitzuaren azterketa zein eguneko zentroaren indartzea, herrigunean jolastoki estali berri bat egiteko lanketarako talde bat sortu eta exekutatzeko konpromisua, edo gazte jasandako sexu... Esaten nioan moduan, beste jaso dugun beste puntu bada, gaztie jasandako sexua bezuen inguruan aho batez onartutako mozioan jasotako konpromiso erantzun asmoz ekimena martxan jartzea. Horrek, 12 puntu horietako adibide batzuk. Eta hoxe. A ber, entzuten da? Bai, bueno. Gube, bosketarekin hasi horretik, nik hitza hartuko nahiko nuke. Eta Bergarako EAJak 2022ko egindako proposamenak azaldu, ez? Lehen publikoki azaldu ginen bezala. 18 proposamenetatik, batzuk gehienak onartuak izan dira gobernuak. Izan ere, Bergararen garapen energetiko, ekonomiko, sozial eta iraunkorra sustatzeko beharrezko proposamenak egin ditugulako. Gobernuak aurkeztutako lehen proposamena, gure ustez. Piztuta dago? Bai. Gobernuak aurkeztutako lehen proposamena hobetu zuen labait. Guztietan, dena den, ez gara adostasun batera iritzi, baina oro har giro ona, egon dela, esan dezakegu, eta gure proposamena kontuan hartuak izan diela. Labur bilduz, guk, 5 ardatzetan banatzen ginuan gure proposamena, guztira 1.600.000 aldaketa proposatzen genituela. Lehenengo ardatza zen ongizatea. Hor, jaio berrien azterketa egiteko diru partida eta gainera, martxoako bideratuta egongo zala. 10.000 euroko partida. Beste bazan, hileta zibilen proiektua egin eta beharrezko baliabidea jarri. Hileta zibilen proiektua egin eta beharrezko baliabidea jarri, hileta zibil duinak
garatu ahal izateko. Partida, 80.000 euro. Beste bazan, aurrentzat, parke estalia egiteko lan maila eratu eta esekutatu. Hor be, partida 1.000 eurotakoa. Beste puntu bat, esan bezala, sexu abusua jasaten dituzten aurretan erabentzat, zerbitzua ezarri. Ezagutzera eman zerbitzua eta laguntza eskaintzeko baliabideak zehaztu. Hemen guk eskatzen ginuan 10.000 euroko partida, baina azkenian adostasuna 7.000etan geratu da. Hirugarren adinentzako, gaueko arreta etxez-etxeko zerbitzua, beren kabuz baliatzeko edo familia nukleo osorik mantentzeko zailtasunak dituzten familia edo pertsonentzako zerbitzua martxan jartzea. Hemen 40.000 euro eskatzen ginoen. Hau bere horretan... Ez da. Bai? Bere horretan ez da onartu, baina, daukagu gobernuan konpromesua, azterketain eta froga pilotua martxan jartzeko aleginak itxiko. Kartera mapan, garatzen jarraitzia ezinbestekoa da gure ustez, eta horretarako partida indartzea proposatu dugu. 35.000 eurokin. Beste ardatz bat zen Bergara bera eta bere infrastrukturak. Hemen 3 urte daramatzegu boluko malda gaunkortzeko lanak egitea eskatuz, eta denak dakigun bezala abenduak 10ean gertaeren ondoren, denon artean adostu ginean, maldaren egonkortzea bere osotasunean egitea. Martoko auzoaren berrurbanizazioa hasteko proiektua garatzea eta exekuzioarekin hastea proposatu ginean. Eta horrela adostu da 250.000 euroko partida dago txertatuta. Simon Arrieta plaza... Simon Arrieta plaza berrurbanizatzea proposatu genuen, 300.000 euro dedikatuz eta azkenean adostu da aurre proiektua eta proiektuaren erredakzioa eta exekuzioa bera aurten ezin bada 23rako uztia. Elorregi auzoa, bereko kapena eta bertako autobus eta herritarren mugimendua dela eta bertan komun publikoa jartzea horretarako 50.000 euroko partida. Kultura arloan, Arrizuriaga landuen behar da eta horretarako bitartekoa jarri behar dira. Guretako proiektu importantia da eta 80.000 eurotako partida dedikatu biajako. Zabala etxia, dano dakigunez, hor fatxada osoaren bereraikitzeak oso koste handia dauka, baina mintzat azterketa garatzea zati bat berreraikitzeko eta horrela esaten bezala, Zabala etxea, berreraikitzeko, behintzat, hasteko behintzat, 10.000 euro eskatzen ginean, azkenian adostutakoa 5.000 eurokoa. Energia berreztagarriak, EH Bilduren aurrekontutan partida jaisten zen, 50.000etik 40.000. EAJaren ustez, udala eta oro har gure herriak energia berreztagarrien aldeko apostua egitea ezinbestekoa da. Energia arloan burujabeak izateko. Udalak eredua izan behar du, lidergoa hartu behar du arlo honetan, eta bere eraikinetan aurreposoak eman, baina baita ere, dauden aukera guztiak aztertu eta martxan jarriz. Partida 200.000 eskatzen ginean, baina azkenian lortu dugu adostasun bat 150.000 eurotan. COVID-19 badakigu, zoritxarrez, zoritxarrez badakigu, datuen gorakada badator,
Eta zoritxarrez, 2022ko ere pandemiaren eraginak jasaten jarraituko dugula. Horretik, herritarrei, ostalariei, enpresei, komertzioei, oro har, bergararrei laguntzen jarraitu beharra dugu, erantzukizunez. Hasiera baten 400.000 euroko partida proposatzen baginuen be, azkenian adostasuna 40.000 eurotan lortu dugu, eta pandemiaren eraginez beharra balego partida indartzeko. Onaino adostutako partida, baina beste batzutan ez dugu adostasun hori lortu, adibidez, Santamainako Zubirako energia argiztapena ipintzeko, energia alternatiboekin eta bar, 7.000 euro proposatzen ginuan. San Pedro Hangak, hau be, urtetik, aurreko bezala, maigainean geratzen ari den proiektua da San Pedro Elizako Gangak egokitzia proposatzen ginuen da. Eta era jasangarri baten publikoari zabaltzia. Eskatzen ginuen partida 40.000 eurokoa zen. Eta guretzat, azkena lagaut, baina garrantzitsuena guretzat, ez dugu adostu zenik lortu parkina egin edo ez, erabakiko lukeen kontsulta egiteren proposamenean. Bergarako EAJaren ustez, ariketa demokratikorik egokiena eta proposena kontsulta da. Kontsultaren bitartez, herriari emeten zaio benetako partaidetzeko ariketa. Eta gogorazteko, Bergaran 2 herri kontsulta egin dira. Bata, Zahorra inguruan, herriak erabakitzeban, eta bigarrena Boluko auzotarren artean, frontoiaren tema. Pasatzeko modan gaio bestera? Bale, ia ba. Bai. Argatu, nuken. Bai? Zimaz, lanean aritu garela eta alde biak saiatu gara adostasun batera iristen. Ehunean ez da posible izan, baina nolabait lortu dugu zerbait. Bai, Martineri jarraituz, berak aipatu daben moduan 18 proposamen egin genizkixon udal gobernuari eta gehixenak. Gehixenak ez bera adostasunean, baina nolabait hartu izan dira, kontutan berak esan den bezala. Baina lata guztiz be, ezin izango dotxau dakizuen bezala baiezkoa emon aurrekontueri, 2 arrazoi nagusin gaitzik. Zuen ustez, edo bildun ustez parkinaren aldeko herri kontsulta egitean beharrik ez dago, eta gure ustez Martinek aipatu daben moduan bai. Eta gure ustez, herrixari galdetzea eta herriari ematea inoiz ez da sobran. Are gehiago, hainbeste urte gai honekin bueltaka ibili ondoren, ezta? Eta bestetik, bigarrenik konpromisua. Konpromisu falta
Hau da, gaur onartzen ari garan aurrekontuak 2022rako dira, eta legealdi honetan onartzen ditugun 3. aurrekontuak dira. Eta Martinek azaldutako proposamenean gehienak 3. urtia dira proposatzen ditugunak. Izan be, azkeneko 3 urtietan gobernua gure proposamen askori baiezkoa emon arren, gero ez ditu bete edo gauzatu. Esateko hileta zibilen proiektua, boluko maldaren egonkortzea, mahai gainean azkeneko 3 urtietako aurrekontuetan, negoziazioetan egon dira. Baina tamalez, oraindik gauzatzeke da. Horregaitzik aurten, konpromisua idatziz jasotzea proposatu ginuan, eta, hartutako adostasunak bete arazteko, eta guk beba hauen inguruan jarraipena, eta parte hartzeko aukera izateko. Eta, ontzen jungo gara boskara, baina hortikan jungo da, horregaitzikan gure boska aurten abstentzioa izango da. Orain arteko konpromisuak, ia betetzen ditugun, oin arte ez dialako bete, eta ia aurtengo planteamendu honekin lortzen duen, Bergara ardanon onerako, txertatzea lortu ditugun konpromisuak. Kontzine, bosketara paso ginken, nik aurretik bai itxatu eta adostasunak garbi dago puntotan eta espadie be, dena itxatu moduan, badago marko handi bat konpartidu dana eta konpromiso batzuk hartu diena, eta hori lehen behitxatu, baina eskertu nahiko nuke negoziazio hortan parte hartu zuen kideak. Eta bai Martin Angel eta Irune EAJaren aldetik, eta bai gaur faltadan Aitor eta Nagore be ibili da udaltaldian aldetik, eta indako lan hori eskertu besteik ez. A ber, ez? Bai, entzuten da, ez? A ber, onartzen duguna da, aurrekontu 2022rako bere exekuzio arauarekin eta plantilla organikoarekin. Bale? Onartzearen aldeko botoak. Kontrakoak, abstentzioak, onartuta gehatzen da 8 aldeko botokin eta 7 abstentziokin. Orain, ematen duguna da hasierako behin-behineko onarpena, eta 15 eguneko epean iragarkia jartzen danetik ez balin bada erreklamaziorik aurkezten, behin betirako onartuta ulertuko da. Boto azalpenik norbaitek? Bale. Pasatzen gea urrengo puntura. Valor Green Paper SC enpresak larramendik martxan jarri nahi duen jardueraren inguruko mozioa Germán Letek aurkeztua. Mozioak honela dio. Valor Green Paper enpresak larramendi poligonoko parzelan burutu nahi duen hondakinen tratamendurako jardueraren benetako helburuaren iluntasunak eta bailadako biztanleon osasunean eta ingurumen segurtasunean izan ditzaken eraginak zalantza eta kezka larriak piztu ditu Bergarako herritarrongan. Kezka horren adierazgarri dira jasotako ia 4.000 sinadura. Kezka nagusiak hauek lirateke. Bat, instalazioaren jarduera nagusia tratamentu termikoa da, pirolizi bidez. Hau da, 815/2013 errege dekretuaren 2. artikuluak dioenez, hondakinak koerrausteko instalazioa litzateke alegia erraustegia. 2. Loiak erraustu ondoren, errautzetatik kaltzio karbonatua berreskuratzea ez da jarduera nagusia. Izan ere, urtean 150.000 tona paper loi sartzetik, 27.600 tona kare harri baino ez litzateke irtengo, metal astunez kutsatua gainera, eta 600.000 toneladake izurriko lituzke.
Hiru, proiektuaren zati garrantzitsuak eskutatu egin dira. Tratatu beharreko hondakinen protokoloa, erabiliko diren ekipo teknikoak, kare produktuen irtenbideak eta abar. Lau, ingurumen azterketak akats larriak ditu. Ez ditu, berotegi efektu gasen isuriak aztertzen. Ez du, baso zuten arriskurik aztertzen. Ez ditu aztertzen, sintesi gasaren kontroli gabeko erretzearen ondoriozko leherketa arriskuak. Ez ditu, inpaktu akustikoak aztertzen, ez luminikoak, ez da usainari dagozkionak ere. Ez du airearen kalitatea aztertzen, ez da emisio kontrolen beharrik ezartzen ere. Aplikatu beharreko legediak onartzen ez dituen emisio mailak proposatzen ditu. 5. Enpresak ez du inolako esperientziarik sektorean, prototipo bat besterik ez baitu garatu. Bergarako pirolisi instalazioa bere lehen esperientzia izango litzateke. Era berean, jakinda udalak jarduera honen inguruan hurrengo erabakiak hartu dituela. Azaroaren 2an emandako dekretu baten bitartez, 2021ko uztailaren 23an onartutako hirigintza bateragarritasunari buruzko txostena baliorik gabe ustea. Ikusita, enpresak txosten hori lortzeko adierazitako jarduera ez datorrela bat Jaurlaritzan ingurumen baimen integratuaren espedientean aitortutako jarduerarekin. Irailaren 23an, Euskal Autonomia Erkidegoko aldizkari ofizialean enpresak aurkeztutako proiektu teknikoari eta ingurumenaren gaineko eraginaren azterlanari hainbat alegazio egitea. Besteak beste, ezarri nahi den jarduera ez dela bateragarria indarrean dagoen apuarekin eta Larramendi sektoreko plan partzialetik eratorritako irantzintza zehaztapenekin. Beraz, espediente honek izingo lukela izan aldeko ebazpenik. Beraz, osasun publikoarekiko arnasten dugun ideak ez du kolore politikorik eta ingurumenerakiko bertako landareri, fauna eta klima aldaketari buruzko Nazio Batuen Konbentzioaren neurriak eta eragingo lituzkeen kalteak kontutan hartuta, hurrengo osoko bilkuran honako erabakirik hartzea eskatu nahi diogu udalbatzari. 1. Bergarako udalak une guztietan Bergararron osasuna eta ingurumena tinko defendatzeko asmotan konpromiso hartzen du. Ez duela gai honen inguruko inongako erabakirik hartuko herritarron borondateari bizkarra eman da. Eta pauso guztiak emango dituela proiektua sortzen dituen hutsune eta kezka guztiak argitzeko. Bereziki, proiektuaren benetako jarduera zein den. Urratz horietan lehena, enpresaren jokabide argitu eta ikertzea. Hau da, udalari baimena lortu asmoz planteamendu bat egin izana eta Jaurlaritzari ingurumen aldetik askoz larriago batena aurkeztu izana. Eta jokabide horretan, erantzunkizuna baleude eskatu eta depuratzea. 2. Bergarako udalak osasun eta ingurumen estandar altuenak irizpidetzat hartuz, konpromiso hartzen du beharrezkoak diren pauso guztiak emateko, Valorgreen enpresak Larramendi poligonoko H parzelan jarri nahi duen jarduera ez dela bateragarria indarrean dagoen udan planeamenduarekin defendatzeko. 3. Bergarako udalak konpromiso hartzen du bergaratar guztion osasunerako eta ingurumenerako oso kaltegarria izan daiteken papeleretako hondakinak errausteko jardueraren inguruan Eusko Jaurlaritzak hartu ditzakeen erabakiei jarraipen zorrotza egiteko eta argitasun guztiarekin jokatzeko, eman beharreko pauso guztiak emanez. No. Bai. Hemen bi kontu aipaitzea, bat mozio honekien arira eskatzaliak eta beste auzotar batek eskaiatuta dauke hitza, eta ez dakit aurretik edo ondoren hitza hartzeko asmoa zeukazuen,
Ikusitza arazo teknikoak proposatzen dut ondoren hitza hartzea. Eta bigarrena, baita mozio eskatzailearekin komentauta dagona, eta hasi ginean pixkat mozioa aztertzen, eta bozeramaile batzordean ala komentau ginuan, lehenengo puntuan ikusten ginuan legezkotasunarekin arazo bat egon zeikela, eta hola txosten bat eskodatu gontzan idazkari ordeari edo ahotiari, eta arekin dako txostenaren berri emoteko eskatuko zat idazkarixari. Alkateak eskatuta, aztertu ditut, German Lete jaunak 2021ko abenduaren 14an aurkeztutako Balorgin Paper Berze enpresak Larramendin martxa jarri nahi duen jardueraren inguruko mozioan hartzea proposatzen diren 3 erabakiak, eta honakoa adierazten dut. Lehenengo puntuan jasotako erabaki dagokionean, jasotzen den puntuetako bat da ez duela gai honen inguruko inongako erabakirik hartuko herritarron borondateari bizkar emanda. Eta horri buruz gogoratu behar dut, udalak bere jardunean indarrean dagoen legedia betez jardun behar duela. Apirilaren 2ko toki jaurbidearen onarriak arautzen dituen. 7/1985 legearen 6. artikuloko lehenengo puntuari jarraituz. Honela dio aipatu dudan artikuluak. 6. artikulua. Toki erakundek objetibotasunez zerbitzatzen dituzte agintzen zaizkien interes publikoak eta eraginkortasun, deszentralizazio, deskonzentrazio eta koordinazio printzipioen arabera jarduten dute. Legeari eta zuzenbideari bete-betean men eginez. Auzitegiek toki erakunden erabakien eta egintzen legezkotasuna kontrolatzen dute. Eta hori kontuan izan da, proposamena ditzake lehenengo puntu hori moldatu, eta herritarren borondateari bizkarren manda erabakirik hartuko ez dan puntu hortan, legeak ala behartuta espada. Txostena kontuan eukitza eta nolabait aholku juridiko hori eukitza, proposamen izango litzake auzodarrekin dako mozio hori erabakitzeko, bozkatzeko proposamena itxia. Aipatzen da benean lehenengo puntu honetan erabakiak hartuk, ez dala erabakirik hartuko herritarren borondateari bizkarren manda, apunte txiki hori inda eta esanaz legeak ala behartuta espada. Puntua aldatu barik, bakarrik esaldi hori txertatuta puntu hortan. Boskatu egingo dugu. Eransketa horrekin izango litzake proposamena. Mozioa onartzearen aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak, onartuta gehatzen da. 8 aldeko botokin, 6 aurka eta abstentzio batekin. Boto azalpenik? Bai. Oin bai. Bueno, lehenik eta behin esan behar dizuegu lertzen dugula zuen kezka proiektuaren inguruan. Proiektua berritzailea den heinean, ulertzekoa da zalantza asko planteatzen direla, baina ingurumeneko gaur egungo arautegi zorrotzek bermeak ematen dituzte bai bizilagunen osasun aldetik eta baita ere ingurumen zaintza aldetik. Hau esan da, ezin dugu ahaztu proiektu honen egoera administratiboa eta egoera horrek zuek aurkeztutako mozioakin dauzkan loturak.
Balogrin enpresa Bergarako Larramendi poligonoan kokatzeko dekretu maimena Bergarako udalean EH Bilduk eman zion 2021ko uztailan 23an. Eta EAJ-PNV bat egin zuen eta egiten du erabaki horrekin. Baita ere, Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapen, jasangarritasun eta ingurumen sailak tramitatzen duenean ingurumen baimen bateratua eta ezinezkoa denez hori, horrek ezarritako baldintza guztiak bete beharko ditu. Eta horregatik eskatzen diogu indarrean den araudia zorroztasunez aplika dezala. Eta ondorioz, industria berriak ingurumen eta osasun baldintza guztiak betez gero ez ditu eragin kaltegarririk sortuko. Bale, Germán Lete naiz, herritar bat. Bale, galdera da EAJ-andako eta PSOE-endako, bale? Bueno, gai hau gure ikuspuntutik oso erreza da, ez? Azken finean Balogrin enpresa pribatu bada eta Bergarara etortzia nahi dau. Bale, ingurumen baimen bateratu bat eskatu dau Jaurlaritzari eta bertan ipintzen da benez, prevé el desarrollo de actividades potencialmente contaminantes. Horrek nahi dau esatia, gure osasuna eta gure bizi kalidadia alperri galdu bia dala, ero jokoan dagoela. Beraz, nire galdera da, zuendako esanez, zein da zuen arrazoia proiektu hau defendatzeko? Jakindia guzti hau, ez? Ni hasiko naiz gero pasako txate Albertori, nik ez dakate zer esateko. Esaten eban, nik azaldu dotela, ero lusatu dugu laguk gure alderdixan iritzisa, eta besterik ez noia lusatzera. Alberto nahi gauta, edu. Bai, entzuten da, ez? Menudo pleno nos está tocando hoy. Bien, abstenerse a una moción no es defender un proyecto. Nosotros lo que decimos en este momento es que la abstención a esta moción tiene que ver más con cuestiones técnicas de la redacción, pero nosotros lo que decimos al proyecto es que si tiene que avanzar tendrá que tener en regla todas y cada una de las autorizaciones que así se le exijan. Todas y cada una de las autorizaciones que así se le exijan. Nosotros no defendemos un proyecto, nosotros defendemos la legalidad y la necesidad de que se cumpla con todos los requisitos que son necesarios para que se imponga ahí. Si los aceptan, si al final todos los filtros y todas las autorizaciones salen adelante, tendremos que discutir si se pone o no. Pero lo que no podemos decir es de antemano que no cumple la ley o decir de alguna forma que no vamos a estudiar ese proyecto. Nosotros lo que decimos es que se garanticen cada uno de los filtros legales que son necesarios para garantizar que tenemos todas las herramientas para evaluar el proyecto. Que pase la autorización ambiental, que pasen todo lo que tenga que pasar y cuando tengamos las herramientas, cuando tengamos todo, hablemos del proyecto. Nosotros no lo defendemos. Decimos que es necesario conocer hasta fondo cada uno y el calado del mismo. Hola, Atzaldeon. Edurnaren Aza naiz, eta ni naiz Obieta San Juan auzoaren garapen elkarteko kidetako bat, eta San Juan auzoko herritar bat. Lehenengoz eta behin azaldu nahi dut San Juan auzoko biztanle bezala Balogrin enpresak jarri nahi duen lantegiaren kontrako gure bidea zein izan dan. Irailaren 13an udalak
bilera bat antolatu zuen San Juan auzoan, Laugreen enpresa jarri nahi zuen lantegieri buruzko azalpenak emateko. Esan zigutenez, ezin zer egin eta enpresa aurrera zoian. Auzotarrak eskatu egin ginen eta proiektu honen kontra egitea erabaki genuan. Informazioa lortzen eta firma biltzen hasi ginen, batzuk esaten duzuen moduan, burrundara sortzen. Garbi lagan nahi dut, burrundara hori gu sortu dugula auzotarrak eta ez udalak ero bilduk. Firmak biltzen hasi ginen lehenengo asteburuan konturatu ginen Bergarako biztanlek ez zutela proiektuaren berri eta erabaki genuen eragile desberdinak konbokatzea gure jarduera azaldu eta laguntza eskatzeko. Azaroan 2an jarri genduan hitzordua. Partidu guztiak eta Bergarako erakunde desberdinak deitu genituen. EAJ eta PSOE etortzeko zinetela esan zenuten eta inor esan agertu. Uste dut azalpen bat gutxienez merezi dugula. Gure galdera hauek dira. Benetan uste duzue lau baserritarren pataleta badala? Gure taldean iritzi politiko desberdinetako jendea dago. Helburu bakar batekin proiektu hau gelditzea. Eta zuek herritarron ordezkari izan da, zuen lana betetzen zabiltzate? Herritarrak defendatzen eta zaintzen? Ezin gara denok elkarrekin jun? Guk 5.000 alegazio batu ditugu, eta ez dira denak ezker abertzalekoak izan. Honek zerbait esan nahi du, kontutan hartzekoa dela uste dugu. Nik ez da galdera, uste dut erantzun beharra daukazuela. Nik alde batetikan komentatu duzunan arabera luzatu zinutela gonbidapena Bergarako EAJ-ari eta gu hemen garen 5 gara Bergarako EAJ-ko zinegotzi taldea. Alderdi berdinekoa gara, baina ez dakizan azaldu. Alderdi berdinekoa gara noski, baina bi talde desberdin gara. Eta gehitzeko bakarrik esan, guk Bergararen osasuna zuek beste zaindu nahi doula. Bestea beste gu eta gure seme alaba bertan bizi gara lako, gu ez gara kamikasiak, eta guk irakurri duten bezala, lehenau irakurri duten idatzi xan, noski eskatzen dugula zorroztasunez bete ditxezela osasun neurri guztiak. Eta bat itzen dut alde horretatik, Albertok esan daben. En absoluto, nosotros cuestionamos cualquier movimiento social, en absoluto. Es más, mi decisión de no asistir tenía que ver con eso mismo que usted ha dicho, por no politizar el movimiento. Yo respeto absolutamente el movimiento ciudadano y yo lo que digo es que se vele por la seguridad, por la salud, no solo de la ciudadanía, sino del medio ambiente, etcétera, etcétera. Y eso solamente lo conseguiremos cuando sepamos claramente y tengamos la evaluación que los expertos tienen que realizar. Pero en absoluto, y si de alguna forma o por alguna manera se ha podido sobreentender o se ha entendido que mi grupo y yo cuestionábamos el movimiento social, en absoluto. Es más, la decisión de no asistir respondió a mi idea de no politizar. Y sinceramente sigo creyendo que si el movimiento ciudadano quiere mantener el espíritu de vecindad y de neutralidad, lo mejor que puede hacer es dejar aparte a los políticos. Nik Edurnek altxatuaren gainean, bai nahiko nuke, entzuten da? Gaizki. Hola, hobeto? Aldendu, hobeto. Ez, Edurnek altxatukan arira nahiko nukela saldu, batetik altxatzen zinuen, eta egitza da, hor irailaren 10ean indako bilera hartan, udalak
zeban planteau zeuen aldetik ze bide hartu biako zenukien, eta de hecho beti esan ginoan izan zen, azaltzera gindoia zela, prozesu administratibo baten barruan, bai auzotarrek interesatu moduan, eta bai udalak prozesu hortan zeuzkan aukerak parte hartzeko, alegazio bide ezin beharreko edo egin nahi izan ezkero aukera horrek egongo ziela, eta guk gaitzaten ginoana da, beti be legezkotasun barruan balego, edozein proiektuk, bete ezkero arautegi guztia aurrera jarraitzeko eskubidea daukala promotore horrek. Eta beti gaitzaten ginoan, udalak jarraipen zorrotz bat itxeko asmoa eta bidea hartuta zeukala, eta hori bideratuko zala. Eta hortarako da, de hecho, aholkularitza esterno bat gaia komplejoa izan da kontratatzeko bidea inda zeuala, eta aholkularitza horren eta barruko teknikuen irizpidea jarraitzuta ikusiko zala arautegisaren arabera aurrera jarretzeko bideik zeuan edo ez. Aitzatzen ziren zarata kontua, eta hori egisa da, nolabait, udal honen jarduna zarata hori sortzera bideratua izan dela, zabalduna izan dela, eta nik hori ukatuko nuke guztiz, eta uste talde politikoek badakigula barruko lan isila askoz behondixo izan dela udal gobernuarek kanpora begira inditzen adierazpenak baino, eta hori da inzuzen buztotena tokatzen jakuna. Txosten tekniko eta administratibo guztiariz jarraipen zorroz batin, eta pausuak emon, Alberto esaten daren moduan, bete biharko lirakien, betekizun guztiak, beteko balira bakarrik aurrera jarraitzeko. Eta hain zuzen be hori da momentu honetan gai honekin zalantzan dagoen, eta nik Alberto galdetuko notzuke udalak indako alegazioen ezagutzarik eukitza, prozesu hortan bete biharko lirakien, betekizun dena betetzen diela uste dozun. Baitxa EAJ-ari bekazu honetan, uste dut udalak pauso batzuk inditzuela teknikoki, eta momentu honetan prozesu administratibo tekniko hori dana martxan dagoela, eta horrek jarretxu bidaren bidea jarretxu bidea dela. Eta esan dakoa, kanpoko zaratak baldintzatu barik, etxe barruan inbiarreko lanak, alik eta zorrotzen itzen jarretxu bidea dagula. Bai udal gobernuak, eta baitxa oposizioko talde politikoa epe. Bai, ez. No sé si me escucha. Bai, ondo, entzuten da, bai. Yo creo que en este tema, esta parte del salón, más o menos, estamos sabiendo gestionarlo con cierta unanimidad, no unanimidad, pero sí con cierto consenso. Yo creo que los pasos que están haciendo, lo dije el otro día públicamente después del pleno a entrevista de Goyena TV, yo creo que los pasos que se está haciendo, bueno, pues están ahí. Y que tendremos que seguir, y yo lo que sí pediría a los grupos de este pleno es que no nos dejemos de alguna forma distorsionar o no sé cómo decirlo, influir, no, tampoco es la expresión, ¿no? Pero bueno, intentemos mantener este consenso que estamos teniendo porque yo creo que es bueno, ¿no? Que por lo menos dentro de cada uno y de las distensiones que podamos tener y las opiniones de cada grupo, que intentamos mantener la neutralidad y la frialdad en un tema tan complejo como este. Arratsaldon, Jose Luis Loidi naiz, eta lehenik eta behin eskerrak emotia hitza emotiatek. Bueno, dagoeneko jakin badakigu dikar erabakisa hartu duela arrasatera joateko balor grain Larramendin kokatu aldalako ero. Orduan, nire galdera da alderdi politiko bakoitzari, ez dozuen uste hipotekatzen gabitzela olako poligono industrial batea etorri lehizkien beste enpresa batzuk dikarrek hartu daben bide beretik, ez da, arrazoi berdinagatik.
Atzalde hon danoi. Larramendiko industrial gunean egoeriak aurretipek eskatzen gintzuan, nik usten dut udalari orokorrian eta baitza Herritxar eta Bergarako enpresen artean zauan kezka bat zan bai. Da guzti hau hasi aurretik, lanketa horrekin hasitza genden, herriko enpresa desberdinekin, enpresareko kide eta inkluso esprikin berakin lanketa bat eitzen. Hortan gendela, kooperatiba honen leku aldatziaren naixaren berri ero izan genduan, eta Bergaran egon zeizkien aukera desberdinak lantzen hasi ginen eurekin, bulego teknikotik eta udal gobernutik. Eta, jirabiren ondoren, azken erabakisa izan zen, enpresa honen azken erabakisa izan zen, Larramendiko industrialgunean kokatzia. Oso albiste ona izan zen, horrek sortu zeikielako beste movimento batzuk baina etorri zen, Balogrini bertan jartzeko aukera, eta apurtxo bat hau dana hankaz gora geratu zen, bai. Oin publiko egin daben erabaki honen aurrian, udal gobernu honek lehenengo kriston disgustu hartu genduan, bai, alde batetik, baina lehen zauan kezkia areagotu inda. Bada, 200 langiletik gora dauzkan enpresa bat, 40 urte inguru daroia Bergaran, eta azten dagoen enpresa bat, euren aurre ikuspena gainera azten jarraitzia da, eta herritxik kanpora joango da. Horrek eskatzen gaitzu, baina baitza Larramendiko industrialguneak etorkizunean euki aldaben okupazioa pek eskatzen gaitzu, bai. Oinguan dikarri izan da, ondoren, ez dakigu, bai. Kezkia daukagu, Balogrinek ongizatian eta ingurumenian ekarriko dozkun berme horretaz gain, Bergaran pobretze horretan be sakontzen edo aurrera itzen lagunduko da bela. Eta bai, aprobetxau nahiko nuke momentu hau esateko, azken aldixan, eta nik uste dut apurtxo bat eipatu dela, azken egun edo azken astietan, nik uste dut modu nahitza eta apurtxo bat modu maltzurrian, zabaltzen nahi dan ideia hori bai. Enpresa hau herritxik doiala udal gobernuak sortu daben zarataren ondoren. Publiko egin dan erabaki hau, kooperatibako batzarrak azkenengo egunetan hartu berri dau, baina erabaki honen lehengo pausuak urrian hartzen hasi ziren. Eta urrian 21 enpresa horrek bazeukan sinadura bat, eta bertan bera lagazeban urriak 21, eta hemerotekak ordare, baina esan nahi dutena da, udal gobernuak ez ebala adierazpen publikorik egin 25 arte. Hori izan zen gure lehenengo ateraldisa publikoki, bai. Pentsatzen dut, ni badakit joku politikoak eta onlako gauzak badarela tartia, baina danak ez dau balio. Ez dakit besterik ez badago, bukatzen jungeinke amaitzutat emango dugu orduan abenduko plenua. Eskaera bat. Uste entzun saiala, gai zerrendako azkeneko puntu da eskaera eta galderak.